Arratsaldeon, gaur, putos frikis de mierda talean, bi gonbidatu oso berezi ditugu, Eneko eta Oiana. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi. Eskerrik asko, esan, noren zen abentura hau. Kofradiarekin. Zein kofradia? Hori. Elis me pusieron hoy. Y nos impactó. Zekin patatu zintuzten. Todo. Cómo comían, cómo bebían, cómo se movían, dena zen... oso tradizionala. Eta, badakizu nola bukatzen duten eguna? Ez, ni idea. Erotuta. Zoroak. Badakizu zer egiten duten roketzurekin egunaren amaiera? Bizirik erretzen dute. Plazan, mundu guztiaren aurrean, luiandan, hobeto teklatzen dute. Dramatikoa, eta zegin zenuten hori jakitea. Roketzuren askatasunerako plataforma sortzea eramaten du. Rama. Hau da gure uniformea. Gure identitatea. Joder. Plataforma arrakasta handia izan zen hasieratik. Laudi osoa baita luiandok ere hilara egin zuen gure foietoak lortzeko. Plataformaren parte izateko eskaerek gure espektatiba guztiak gainditu zituzten. Badakizu raparekin hasi ginenetik roketzuren kontrako violentzia 123 jaitsi dela? Tan nola lortu duzu, Pazientziarekin. Armairuan gordetzen ditugu. Zer gordetzen duzu, Ikusi nahi dituzu? Ez dute roketsu berriro kaltetuko. Eta ze beste ekintza egiten duzue plataforma? Ezer, Ezer ez? ezer ez. Zulodiokoa zer da? Bai, Eta roketsu erretzaren alde zaude? amurekoa naiz. Fuera de... Agur, eskerrik asko etortzegatik. Zuei eta plataformari, datorren urretera arte.